eta Euskal Herria Bildutik gaur Santurtziko Bilboko portuan egin dugu deialdia, ze oso kezkatuak gaude hemen gertatzen ari denarekin, ezta? Gaur bertan bi adibide ikusi ditzakegu, gauzak nola egiten diren adierazle bezala, ezta? Alde batetik dugu portuko agintaritzak eraikitzen ari den esia edo horma, orain egiten ari direna, duela hilabete edo erabaki hartu eta gero, eta beste aldetik hemendik metro gutxitara ikusi dezakegu nola Arabia Saudiko itsasontzi bat dagoen armak eta bombak eta abar kargatzeko, ezta? Iruditzen zaigu hemen izugarrizko arazoa gertatzen ari dela Bilboko portuan, eta polizoien arazoa bezala deitu den horrekin, aitzaki horrekin, bakarrik segurtasun neurriak eta merkataritza laguntzeko neurriak hartzen direla giza eskubideak urratuz, ezta? Kontutan izan behar dugu, hemen Santurtzi, Zierbana inguru honetan dozenaka eta tarteka 100 pertsona dabiltzala portutik beste norabide batzuetan joateko asmoarekin, eta beraien egoera oso latza da, eta beraien egoera da neurri batean Europar politikak eta sistema honen politikak eragindako kontuak, ezta? Ezin gara harritu hemen pertsonak izatea bizitza hobeago bat bilatzera joaten direnak, eta bitartean gu beraien herrialdetan baldugun negoziorik handienak egiten, edo beraien baliabide naturalak xahutzen, edo gerrak bultzatzen, elikatzen, edo armak aruntza bidaltzen, ezta? Zentzu honetan, iruditzen zaigu adibide ona dela euskal erakundeak zer egiten ari diren, ezta? Giza eskubideetan oinarritu beharrean beraien politika, segurtasun neurrietan oinarritzen dute, eta erantzuna, portu agintaritzaren erantzuna, da horma bat egitea, eta horma horrek jendeari ez ustea pasatzen inondik inora, ezta? Iruditzen zaigu honen aurrean, ekimen desberdinak egin behar ditugula, portu agintaritzarekin bilduak egon gara, eta hasiera batean ez digute inolako irtenbiderik eskaini, bakarrik bereik segurtasuna bermatu behar dutela, baina azkenean erakundeak egiten ari direna da, Trumpek Mexikon egiten ari den esiaren erreplika bat, edo Rajoyren gobernuak Melillan egiten duten esien beste erreplika bat, ezta? Ekimen desberdinak aurkeztu ditugu, hemen inguruko udalerrietan, bai Santurtzin, Zierbenan, Bilbon, Bizkaiko Foru Aldundian eta Legebiltzarrean ere aurkeztuko dugu. Esanez, inondik inora ez gaudela ados, eta horma honen eraikuntza bertan bera gelditu behar duela, ezta? Horretaz aparte ere, ari gara eragile sozial eta erakunde desberdinekin lanean, adibidez CEARrekin edo adibidez ongi etorri errefuxiatuekin, eta beraiekin aztertuko ditugu hurrengo pausuak zeintzuk izango diren.